da holako leyenda urbana esatean bat, Estatu Batutan 80. hamarkadan ziakuak atea zuela makina rekreatibo hauetako bat, jolasteko makina tabernatako hauetako bat, baina nolabait mezu subliminalak eta botate zitula eta jendia zora huite zala eta hortikan dago holako leyenda bat bezala ez, eta iritu zakun, hori ez, pixkat gure kantuak baitare nolabait bai letrakin da bai musikakin, holako mezu subliminal horiek botatzeko instrumentu bat izatea bezala ez, da hortikan sortu zen. Hasiera batean Nala eta Bilo junta binean, honek idea batzuk zaskala eta bueno, Bilon artean hasi ginen pixka lantzen, baina segituan ja Kortxo eta Hektorrekin, Kortxo baterila eta Hektor bajuakin elkartu zian. Eta poliki hasi ginen idea horiek pixka desarrollatzen okaratzen, eta ikusi genuen nahiko gustuko bezala zer ertetzen nahi izan, da orduan estudioa jo ginen, orduan grabo genuen diska, gure diska. Eta gero, kontzertu gutxi batzuk jo ditugu, baina baita ebiliga ni adibidez Grisesekin egon naiz, denbora gehiegi gabe jotzeko, eta baina espero dugu hemendik aurrera pixkat gehiago jotzea eta pixkat gehiago zabaltzea, eta gure Grisesen ondorengo lehenengo kontzertu izango hau, San Agustinekoa, así que guekin. Estilua rocka da, baina bai dakala berezigarri pixkat hasi ginean pixkat ikusten zen musika mota nahi genuen zertzan. Adibidez, nara idea batzukin otortze zanean, zian akorde izan berrian normalak, zian asko akorde inbertidak ditzean olako nota berdinak ditzean akordia, baina orden aldautako eta orduan sonoridade pixkat raru hauakin, eta hortikan hasi ginean lantzen pixkat soinu bereziak eta gero garapenak izatea betiko nolabait estrofa estribillo bat izan berrian, pixkat geuri ertete ziuna, eta orduan, da pixkat hori ez, roka, baina esperimento punto batekin. Diskoekin oso guztu bat jo ginen, azkenean kontutan hartu behar da talde bat gehala, ezautze ginen aleno, baina elkarrekin jogabe geudena, eta aparte gero Bezla janarare, beste talde baten abestu gabe zeon, eta orduan poliki jungina lantzen ezautzen eta bakoitzak bere aportazio txikia egiten ez, kantuai. Eta azkenean diskoan emaitzekin oso guztua geldiu geha. Guztua geldiu geha, eta orain arte behintzat erantzuna entzun duenen artean, nahiko positiboa izan da.